Eta aste berezia da saskibaloiarentzat hau, Europako hitzordu garrantzitsuak dituzte Caja Laboral Baskoniak zein Uxue Bilbao Basketek. Bizkaitarrek Eurokopako finala jokatuko dute larunbatean, Europako lehen titulua lortzen aldute, eta Gasteiztarrek Euroligako Final Fourerako txartela lortzeko azken koxka gainditzeko lehen pausoak emanen dituzte Moskuko Txeskaren aurka. Aste azken eta hortziralean jokatuko dituzte aurreneko bi neurketak eta ETV baten emanen ditugu. Dagoeneko Moskura bidean da Santa Baken taldea, handituzte lehen bi partidak, kantxa aldagaia beraz kontra dute, baina dena ematera aterako dira. Top 16 hasi aurretik esan nuen azken hatsa bota arte borrokatu behar genuela eta orain gauza bera esaten dut. Irabazteko aukera txikiena ikusten badugu den eman behar dugu horren bila. Final Fourerako txartel baten bila egingo dio Baskoniak Moskura, baina asteburuan ere ondo egin zituen etxeko lanak. Valladolid menperatu eta 6 jardunaldiren faltan playoffetarako sailkapena berretsi zuten gasteiztarrek. Ez da marka makala.